Arratsaldeko 6:33 pronostikoak bete dituzte Lasok eta Albisuk eta 22 eta 14 irabazi diete Tolosako Beotibar pilotalekuan Artola eta Imazi. Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako lehen jardunaldiko laugarren norgehiagoka izan da gaurkoa eta esan bezala 22 eta 14 nagusitu dira Bizkarretakoa eta Ataungoa. Gogora ezagun Iñaki Artolak oso goiz esan ziola agur lauterdiko txapelketari final zortzirenetan bakaikoaren aurka bere jaioterrian alegian jokatutako norgehiagoka horren ostean. Ander Rimazek ere ez du asko jokatu azken bolada honetan. Unai Laso berriz denbora luzez geldirik egonda eta gaur arte bere berragertzean bi norgehiagoka besterik ez zituen jokatuak aurretik, eta Jon Ander Albisuk ere ez du asko jokatu, beraz guztiak partida eta lehiako erritmo hori galduta bezala edo iritsi direla esan daiteke, aspaldian aritu gabe behintzat. Eta, gaurkoan hasieratik zalantzak bat ziren, Tolosako Beotibarren aurretik ere izan da, partidaren bat edo beste ezetasunagatik bertan behera utzi behar izan dutena, eta horregatik bada ezpada ere ondoren beste partida osagarri bat bazen, Egigurenek eta Eskuzak Alberdi eta Erostar beren aurka jokatu beharrekoa, ez dakit, hori jokatzen ariko ote diren edo ez, baina behintzat lehentasuna logikoki txapelketako partida horri eman diote, eta partida hori inolako arazo gabe eraman da aurrera. Hasieratik bi aurrelariak oso fresko eta inspiratuta ikusi ditu, baina batez ere Iñaki Artola, 6 eta 4 aurreratu dira, eta Iñaki Artolak sekulako erremate sorta egin du. Sakea atera, Lasok erantzun eta Artolak berehala bukatu ditu zenbait tanto, eta benetan hasiera bikaina eman dio. Hala ere, Jon Ander Albisu fresko ikusi dugu, frontisari altuera emanaz, eta Ander Imazi gehienean behintzat bizkarra erakusten, eta Oiartzungoa ez dut oso fin ikusi. Azken bolada honetan udaron arazo batzuk izan zituen, eta nik uste geroztik ez dela guztiz ongi itzuli, eta gaurkoan kostazaio baita ere Albisuri tarteka bizkarra erakustea, teoria mailan behintzat bi atzelari hauen artean berdintasuna egon beharko luke, naiz eta Albisu behar bada apur bat geixeago izan, kolpez eta kolpe luzeagokoa izan, baina kontua kontu gehienean Ataundarrak agindu du, baina horrune batean errakuntza txiki bat izan dute, urdinak bi pilotari luze dira, kolpe luzearekin askotan lortuko dituzte tantoak nik uste ere txapelketa honetan zehar, eta hor, Ander Imazi jokatzen hasi dira, baina aurrean asko arriskatu gabe, ez? Eta 11 eta 7 aurreratu dira, Artolak ere oso ongi jokatzen jarraitu du, eta hor momentu kritikoan sartu dira urdinak, baina berehala eman diote buelta Unai Lasok bigarren zatia eta lehenengo zatiaren erdi hori gaitzekoak egin ditu, oso ongi jokatu du eta erakutsi du izar handi bat dela, halakoi bueltak izar handiek soilik ematen baitizkiete, 12 eta 11 aurreratu dira bigarren etenaldi horretara, eta bigarren zatia oso bestelakoa izan da. Artola erabat desaktibatu egin dute, Imazek askoz ere lan gehiago izan du, eta nik uste nekatu ere egin dela apur bat, eta lehen zatian horre zigortu dute dezente Oiartzungo atzelaria, eta bi fase horiek kontuan izanik apur bat nekatuta aurkitu dugu Imaz. Artola ere jada desaktibatuta, eta oso alde jarri zaie partida Laso eta Albisuri, 18 eta 14 iritsi dira bigarren etenaldira, eta azken zatian jada amore eman da erabat partidatik irten da, ikusi ditugu Artola eta Imaz erraztasun handiak ematen, esate baterako atsedenaldiaren ondorengo bi tantoak sakez izan dira, beraz jada amore eman da ziren ordurako, eta azkenerako 22 eta 14 amaitu da norgehiagoka, oso
estreinu ona eman diote, Lasok eta Albizuk, Laso ikusi dugu, errematean zorrotz, kolpez ere bizi, defentsan ere bai, aurrekoan behar bada Bilbon zenbait pilotetan kostazitzaion, eta normala da, hainbeste demora geldirik egon eta lehiara itzuli ostean, gehien bat defentsan sufritzen du pilotariak, baina ez gaurkoan oso fin ikusi dugu Albizu, Laso defentsan eta Albizu oso on batekin, apenas galdu du Ataungo atzelariak, eta hori frontisari altuera eman diola, defentsan ere egoki ikusi dugu eta partida bikaina ofizio handikoa jokatu du gaurkoan ere Jon Ander Albizuk. Beraz, une honetan, Lasok eta Albizuk lehen puntua eskuratu dute, Artolak eta Imazek berriz, datorren astean saiatu beharko dute lehen puntu hori eskuratzen. Gogoratu, Lasok eta Albizuk 22, Artolak eta Imazek 14, Tolosan.